Haupa, kiliki naiz, eta hauek dira nire ezinbestekoak. Askoak alde batetik, eramaten ditut beti gainean, eta ia beti jarrita. Askotan eramaten ditut jarrita musikarik gabe. Uste dut egiten du ara, norbait urrunetik ikusten banau, ezagun batek ikusten banau, pues ez egoteko behartuta agurtzera eta hola. Alambrikoz, zein alambrikoz galezaket bat, gero putada bat da duzunean 4 ordu aurretik, eta baten sonatzen du el pitido de pi, bateria baja, keba. Full alambrikoz, beti. Arbendola batzuk. Jo, naiz bastante adikto egia esan. Asko gustatzen zaizkit, beti daukat etxean almendrak, gustatzen zait pila bat pigatzea. Eta gustatzen zaizkit krudak eta azalakin. Eta, hola, marka blanca de super nik uste berenak direla eroskikoak. Ez du publikik egin nahi kooperatiba Mondragonin, baina nik uste direla naturalen, zapore naturalen daukatenak. Baina baten bat, edortzen dagoela podrida eta buah, super txarto. Albendulak. Beno, hainbat gauza dira, baina sartu dut pak berean, ze funtzio berdina daukate, oso erretzailea naiz. Eta, pues, karo, oso erretzailea nahizen dut, pues asko erretzen du. Eta hori, sin más. Beti daukat gainean, gainera ez gustatzen bat ere norbaiten gandik dependitzea, gustatzen zait izaten nire paperra, nire kartoiak, nire grinderra, nire belarra eta nire dena. La Fokurrite, honi eta autotuneari zor diot nire karrera, egia esan. Jo que sé, €1 baino gutxiago eta bizitzan egin duan erosketariko berenan ikuste. Rentabilidad aldetik gutxien ez, Ja, espero noiz baita gastatzea dirua hobeagoa den batean, baina hau ongi dago ere bidaiatzeko eta edonora eramateko, sabes? Oso guapo dago. Hau da la Steam Deck. Hau erabiltzen dut pila bat, ze asko jolasten dut. Hau berez ordenagailu bat da, teorian, Linux batekin, baina pues hori dago pentsatua bideojoketara jolasteko. Horregatik ateratzen Steam. Steam da, bueno, pues bideokoak sartzen dituen enpresa bat. Eta egia esan dela un pepinazo de la hostia, osea, kriston pantalla dauka, bateriak bastante irauten du, horrek ezkatzen ninduela, ze ordenagailu bat da, sabes, azkenean asko txupatzen du. Eta denetarik egiten du. Bere gaian neukean la Switch, eta oraindik daukat, baina bai egia dela, pues honekin sarretzak dela emuladore bat, eta jolastu Switcheko jokuetara ere, sabes? Habitu, plan aquí, como con la pantalla, no sé qué. Orain nago con el The Last of Us bi, oso guapo. Eta hemen, pues, riñonera beti eramaten dut bat, ze hainbeste gauzat ezkit gabitzen poltsikotan, ja soilik kartera mobila eta erretzeko behar dudanekin, pues ja, gehiagin ikuste. Ere, kontua da, riñonera erabili aurretik gauza asko galtzen dituela, poltsikotik erritzen zitzaizkidalako eta bar. Orduan hau nire buru desatrentzat oso atera bide hona izan zen. Eta hori.